Gaurko musika zuzenean terrorista saioa grabatzeko Nafarrora etorri gara. Gaurko protagonista Jofe izango da, eta berarekin batera bere musika unibertsoan murgilduko gara. Gaur, gurean, Jofe, Iruña zaharrean. Zure espiruan naiz, bi eskubilaba, mesura la polla lo que piense la gente, me miro en el espejo y soy Eduardo Benavente, Ezurtiak zarete, Patricio Etxebeste, hoy me lío en archivos, me da igual quien esté, hoy me he levantado feliz, que parezco Iñaki Ori. Ondo? Ondo, eharki. Venga, ode, Iruña zaharrean, zure musika bidea zautuko dugu, diskografia, kontzertuak, aurrera begirako asmoak, azteko eta behin, Jarauta kalea, kale ezagun hemen Iruñan, ez? Ahí está, ahí está. El sitio de los pecaus, pixka. Ba, ez? Historia duen kale bat, historia musikala ere, eta guazen arantza, eta komentatzen dugu. Bueno, Igotz Mendez, Jofe bezala ezaguna, eta nik ezautu zintuan 2008 urte inguruan hola, baino aurretik hasi zinen musika sortzen eta gauzak egiten, ez? Bai, duela urte dexente, de hecho, bai, bai. Osa, ni hasi nintzen musika egiten, bueno, musika egiten komila tartean, igual, 12-13 urterekin. Hasi nintzen ere lehenengo kantak konposatzen, osa, gia musika maitalea morratua naizela, baina musikarekin izan nun lehenengo kontaktua, edo, bueno, hori, idazle moduan edo sortzen moduan, 12-13 urterekin izan zen. Eta gero, ja, pues, pixkanaka, ni heldutu nintzen arabera, pues, eren ere musika egiteko moduak heldutu taldatu entziren ere, bai. Esan dezakegu, hasiera batean, igual, rapetik zatu zela, ez? Rapa izan daiteke, igual, zure lehenengo musika referentziak, zurea, aurretik musika entzun da bai. Izango zenuen, etxean, eta bestelakoa, baina rapetik abiatuta, beste ritmo batzuetara, ez? Noski, osea, ustet izan zela raparekin eukinula hor lehenengo kontaktua, ustet erreza zelako niretzat movida, horrelako movida bat egitea. Igual ikusten nuelako nigandik gertuago. Ze, bueno, ni nire etxean entzun izan ditut asako estilo musika ezberdin, baina egia da egiterako orduan ikusi nuela pues, rapak pues, errastasun gehiago zituela, ez? Beraz, rapetik abiatuta, azten zara investigatzen soinuetan, tendentzi berrietan murgiltzen, eta da, azten dira lehenengo kantuak sareratzen, 2017 urte inguruan? Bueno, egia da, 2016ean kaleratu nitula, bueno, kaleratu nula EP bat, orain eskuragarri ez dagoena, ze, bueno, ba, kizu, doi, ba, artista guztiek badaukagun movida hori, ez, de, ba, lotxa maten diala, aukenduko et, osea, egia da, hainbat kanta zeudela hor, ja, YouTubean sarean. Baina borratu nitun eta pentsatzen etzela profesionala hor nuena, beraz borratu eta berriz hasi. Esango nuke igual, nik behintzat ezagutu zintudan, Jomen Lehendakari kantarekin hori izan zen pixka bat mugarri bat zure musika bidean, zabaldu zuela nola baita jende publiko gehiengora, gaztearekin egindako bideo horrek eman zizu nahiko visualizazio eta esan dezagun horra egiten dela bigarren aro bat, o nolabait, ba, gero amorrua eta amodio izango den aroaren bai. Abia puntua izan daitekela, ez? Bai, nik uste inflexio puntua izan zela Chill Mafiarekin kaleratutako barkatu kanta. Nik uste horrek bai eragintzuela gero Jove Lehendakari kaleratu genuenean, pues, jendearen arreta ja pues, pixkat bere ganatuta izatea. Ja. Ustet hori izan zela nire ustez el trampolin mas obvio, behintzat. Bidea, bakoitza bere bidea duen arren, aipatu duzunez ere, Chill Mafiaren biziera, o Chill Mafiaren agerpena ere zure izenarekin lotuta dago, bai, kolektiboko kide ere, eta horrek ere beste mugarri bat suposatu zuen hemen Euskal Herriko musika munduan, iriki zuen meloi bat, erakutsi zuen, bazirela bestelako gauzak ere inguruan, ba, goikoan entzuten ditu musikate aparte, undergroundetik, baina ja mundu zabalera, ez? Nik uste jendea basegolaian askatuta. Eta zerbait berria egiteko beharra, eta ez bakarrik soinuaren aldetik, baizik eta ere jarreran gatik. Osa, ez como he venido a por todo y me da igual lo que tú pienses. Eta, jode, uste basegola pixka tanklatuta musika edo musika soinua, basegola pixka tanklatuta movida oso konkretu batean, eta Chill Mafiak eragintzuena izan zen, pues hori. Austura bat eta jarri zuten ez bakarrik Euskal Herria guri begira, baizik eta estatu osoa guri begira. Beraz, nik uste izan zirela errudunak, zentzu oso on batean,
de todo lo que ha pasado. Esan daiteke estenak beti hor daudela, ez azkenean falta da norbaitek fokoa bereganatzea, foko bat jartzea eta orduan konturatzen zara zenba jende dago inguruan gauzak egiten, ba, undergroundean o infokomunikabidetik aparte beti, ez. Beti egon izan da estena bat, hemen. Osa, bereziki Iruña herrian, ze bueno, ni Iruña herrikoa naiz eta nik ezagutzen dudan estena hau da, eta osa, proiektuak bat zeuden, ja, Chill Mafiak egindakoa egin baino lehen. Mala sangre, malas caras, mala sangre, leos carax, mucha hambre, rabia mala, pura clase dona caran. Si sé que os jode voy a ser feliz, sois todos mis hijos verde lis, puro filtro Wikileaks, putos pijos Megatrix. Dale, con los ojos bien abiertos no pares, venga dale don dale, dale hasta que el mundo se acabe, porque no hay quien me gane. Joven Lendakari, clásico Matari. Estamos haciendo ruido como la moto de un cani. Joven Lendakari, ganchos como un pelotari. Estamos haciendo ruido como un jurro en una mani. Hemen gaude, Jarauta kalean esan bezala, Aintzina tabernaren ondoan, gune importante bat hemen Iruña musikalki, bai. Politikoki, pintxada, kontzertuak eta bestelako konplizidadeak hemen sortzen dira, ez? Bai, bai, asako movidak. Hemen elkartu izan gara, jende ugari, estilo, musika estilo ezberdinak entzuten ditugun jende ugari, eta ere musika estilo ezberdinak egiten ditugunak. Orduan ustez oso leku polita da gure artean elkartzeko eta ere sare moduko bat sortzeko gure artean. Eta gira da ni asako, oza, desente torri naizela, honea, baina bueno, gazteagoan itzenean ere Zulo tabernara juten ginen, zoritxarrez orain itxita dagona, baina bueno, oso leku mitikoa Jarauta. Igual nere lehenengo pedoak edo hemendik. Nereak igual ere, hemen. Bai, San daiteke, aipatu duzuna ez, Aintzina taberna izan daiteke ejemplo bat, Iruña herria da musikalki, non elkartzen dira punk esteneako jendea, jarkorekoak, musika urbanakoak, trapa, bestelako ba, musikariak, eta musika munduan daien jendea elkartzen da hori, eta hori islatzen du pixkatzuen ingurua, eta Iruña herria dela musikalki, ez? Musika estilo ezberdinetako jendea elkarlanean gauzak egiten, ez? Bai, a ber, azken finean Iruña oso leku txiki bat da, eta guztiok ezagutzen dugu elkar, eta uste torrek ere eragin handia duela. Osa, igual nik adibidez ez dut rege musika asko kontsumitzen, baina baldin badut lagun bat, berak baldin badu rege kolektibo bat, pues, juten naiz bere proiektua sostengatzera. Osa, pintxadetara, gauzetara, eta hor askotan elkartu izan gara pues, bai Kilikirekin, bai Tatxerseko peñarekin, eta azkenean pues, lagunak ea. Aipatu dugu leheno, rapeti zatu zela, musikalki ere anitzagoa da zure musika proposamena, pues, ponka dago, trapa egon daiteke, bestelako kasuak ere. Gaur egun, guk igual kazetariok, dena sortzen dugu musika urbanoaren etiketaren barne, bai, igual ez dakigulako ere zehazki nola kokatu, baina ustez zuek eta irakurri izan ditu elkarrizketa batean, zoia etiketatik haratago zoazela, ez? Etiketak etiketa dira eta zu egiten duzuna da unean unekoa eta gogo bai, zuena, ez? Nik uste etiketatzeak muga asko jartze ditula. Ze, nik musika estilo ugari kontsumitze ditut, musika maitale amorratua naiz, eta beraz nire musikarekiko pasioa hor ikusten da, ez? Egiten dudala, nik nahi dudana, momentu desberdinetan. Esan daiteke adibidez, postpunka aipatu duzu, punk jarrera zure musikan handia da, ez? Batez ere, bai. Abesterako orduan, zuzenekoan baseak ere indartsuak dira, oldarkorrak, erabatekoak. Nik punka eta postpunka asko kontsumitu izan ditut. Osa, ber, azkenen Euskal Herrian punka eta olako estiloak hemen daude eta betidanik egon dira. Eta Joy Division bezalako taldeak maite ditut, New Order nik uste eragin handia izan duela gure musika egiterako moduan, elektronikak pues, gure atentzioa pizten du, eta edo zerrekin edo estilo ugariekin nazten dugu. Guk beti esaten dugu gure musika badela ordenagailu batekin egindako musika, hori da gure etiketa. Elektronikatik tiraka, bestelako musika bai, estilo irikita. Bai, aria elektronika da, baina ari horren barruan edo zer dago. Tu y tú solo contigo y tu cabeza,
como un coche frente a un muro en línea recta. Sin destino, sin testigos, solo paz y una certeza. Algo atados pero unidos, somos como dos cerezas. Sigo todas al Siskiko Costa Pino. Quieren cortarme las alas como cronos a cumplir. Llama a Ruchi Sakamoto porque soy el renacido. Me cansé de repetirte que no somos enemigos. Aipatu duzu elektronika, aipatu duzu ordenadorea, aipatu behar dugu ezinbestean, zuri izenaren ondoan, 440 kolektiboa, Xabi eta Marcos, ezinbestekoa zure musika bidean 440. Bai, bai, hori da. Nire lagunak direnak, betidanik, bueno, oso gazte naizenetik, eta jo, pues, gure artean lortu dugun ez bakarrik musika egiteko modua, baizik eta ere elkar ulertze hori ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da, haiek badakite nik nola funtzionatzen dudan, oso ondo ulertzen dugu elkar, eta gure influentziak ez dira berdinak, baina ere musika maitale gara, eta Marcosek adibidez soinu ingeniaritza ikasi du, beraz grabatzeko eta holan ezinbestekoa da, Xabi modu autodidakta batean hasi zen produkzioak egiten, hori ere aipatzekoa dela, ze nire ustez makina bat da. Hasiera batean etzekien ez da sol nota ze hostia zen. Eta, bueno, proiektu ezberdinetan egon ginen aurretik, adibidez Nibaz taldea, nahiko ezaguna izan zena hemen Iruña herrian. Eta, jo, ni Marcos ezagutzen dut, adibidez duela, hamar bat urte edo. Etorri zen, gogoratzen naiz, etorri zela nire lehenengo kontzertura. Eta santzian, egunen batean behar baldin baduzu, tokiren bat, grabatzeko, etorri nire txera. Eta jo nintzen, eta begina non gauden. Eta gaur arte. Bai, bai. Lehen aipatu dugu zure musika bidean 440 bandak izandako garrantzia. Xabi eta Marcos aipatu ditugu, baina gaur egun bada hirugarren kide bat ere, Jangitz. Ahi ezta. Bateri moduko bat jotzen, samplerrak, baseak, sekuentziak, bai. Olako ritmoak gehitzen, eta zuzeneko bestelako indar bat eta bizitza bat ematen, ez? Jode, bestelakoa eta sekulakoa, niretzat. Niretzat Jangitz bada, con todo el respeto, Euskal Herriko bateria jolerik onena, guri eman diguna, ez bakarrik musikalki baizik eta presentzia moduan estenatokian gaudenean bada izugarrizkoa. Eta ere egia da, eta aipatzekoa da, sorkuntza prozesuan ere gurekin lanean hasi dela. Osa, que ya 440-aren parte da guztiz, ya metido la pata de lleno. Osa, a ver, azkenen guk beti programatu izan ditugu bateriak edo egin ditugu programarekin, eta orain, bateria jole bat gurekin eukitzea, egiten dituena erritmoak eta sekulakoak gainera, zuzenean, pues ya badu beste, nik uste badula beste textura bat. Esan daiteke bideo horretan, atzera behiratzen badugu diskografia aldetik, bi disko ateratik zula denbora tarte honetan. Bai. 2022an izan zen lehenengoa, Amorrua. Bi urte, ja. Eta 2023an, Amodioa. Eta hori dira, oraingoz, aipatu ditugun aurreko kantu guzti horiek aparte, bazure bi lan luzeak ere ikusiko ditugunak, ez? Bueno, egia esan, Amorrua bada epe moduko bat. Ustet, bion artean diska bat osatzen dela. Osa, dela como la continuación, ez? Rollo, borobil bat moduko lana izan daitekena. Osa, Amodioa eta Amorrua nik batera ulertzen ditut. Nik uste lehenengo diskan ari ginela experimentatzen, pixkat gure soinua bilatzen, eta ja Amorruan ja gure soinua badago hor eta askoz profesionalagoa da egiten dugun musika. Eta somatzen da, ez bakarrik ahotsetan eta erritmoetan baizik ere, eta ere produkzio lanetan, teksturetan, hainbat gauzetan nire ustez. Izan ere, diseinu aldetik ere, bi lanak ere daukate oreka bat, mantentzen dute kolore aldetik, estruktura aldetik, ez? Bai, estruktura aldetik, kolore aldetik, izenan aldetik ere bai, ze, klaro, Amodioa bada amor hitza odiorekin, eta Amorrua bada rabia amor hitzarekin. Orduan, hitz joku horrek ere lagundu zigun bi lanak bateratzen. Thank you.
hortaz aparte, diskoiek dira ebian zure zuzeneko kantu zerrendaren zutabe nagusia. Bai, hori da. Eta hortaz aparte, hain bat kolaborazio bai zuk zure diskora ekarritakoak, eta zuk ere beste jende batekin egindakoa zure diskoan daude Kiliki eta beste hainbat, eta zubero parte hartu duzu, Olegintzi Arterekin, bai. Tokekin, Merina Gris, La Elite, eta ba, jende ugarirekin. Ez que gustatzen zait, jende ezberdinarekin lan egitea. Ze, usteet oso guapo dagoela ere jendea ezagutzea musikaren bidez, eta haien musika sorkuntzaren bidez. Oso guapo irutzen zait, norbaitekin estudioan sartzea eta ikustea nola lan egiten duen. Polita da, osea, estimuloak sortzen dizkit horrek. Bai, ze, ez dakit, puntu oso polit bat ikusten diot. Gainera oso kolaborazio ezberdinak, ez? Olai Iziarte batetik, Labrabara, badago eta arte importantea, biak ere musika pasioa askoz bizi dutenak, bai Olaia eta bai Labraba, Tok bezalako talde batekin ere kolaborazioa, La Eliterekin, Kriston Kanta, Vampireando, Kriston Egurra daukana, Joven Lehendakari berriz ere martxan, ez? Bai. Eta esan dezuna, ez? Gauz anitzak, musika territero anitzak, eta musika modu askan ulertzeko modu bat, ez? Bai, ez, azken finean, naiz, eta musika estilo ezberdinak landu, ustet ere gure jarrera edo gure musika ulertzeko moduak nahiko berdinak direla, uste dut. Eta ere pentsatzet, La Elitek egiten duena eta guk egiten duguna ez dagoela hain urrun. Ez da Olaiak egiten duena eta guk egiten duguna. Osa, ustez badagoela gertutasun puntu bat hortan. Igual ez musikala bakarrik edo askotan ez, edo batzutan ez da musikala, baina badago nolabaiteko gertutasuna gure artean. Nik uste horrek definitzen duela oso ondo pues, egindako kolaborazio guztiak. Bi diskoak argitaratzarekin batera, zuzenekoak ematen hasi zinen, Euskal Herrian lehenengo, eta gero Estatu Espainol osoan aritu zara, bai Bartzelonan, ba. Madriden eta beste hainbat hirietan, Monkey Wii bezalako jaialdian aritu zara, BBK Live, Radio Z3 entzako Madriden ere, furgoneta erretzen, ez? Bai, totalmente. De hecho, ba, Andaluzia ere, jungara, osea, lokura bat. Nik enun espero. Ez nun espero hau, baina oso polita izaten ari da. Ta jendearen harrera leku desberdinetan ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta ere hemendik kanpo ikustea oso guapo da. Esango nuke zure musika entzunda, zuzen ikusi zaitut pare bat aldiz. Esango nuke disko dira, gustora entzuten dira, baina Jofeta 440-ren indargune bat zuzeneko omenaldia dira, ez? Gainera jenditzekin orain, boskote bezala, laukote bezala agertoki gainean horre egiten dute estanda kantuek, ez? Bai, nik uste energia ezin dela transmititu eguneko egunean rollo diska batean, ez? Eta zuzenekoetan, ba, guk gure musika asko bizitzen dugu eta, bueno, hori, zu etorri baldin bazara zuzenekoren batera, pues somatu duzu fijo. Oso polita izaten ari da dana, zuzeneko guztiak energiarekin ta gogotsu bizitzen ditugu eta gure musika espresatzeko modurik nik uste zintzoena bada zuzenekoetan. Hori da guretzat garrantzitsuena. Nik uste ere oso puntu garrantzitsu bat dagoela hor eta bada gu eta gure publikoa ba gaudela maila berdinean. Osea, gu gozatzen dugu eta pertsonak gara eta gure publikoarekin batera gaude. Ez gaude beste plano batean, baizik eta guztiak etorri gara leku berdinera gozatzera. Modu berdin batean. Elkarrizketan aipatu dugu, Chill Mafia parte importantea dela zure musika bidean ere. Bai. Berriki aipatu dute taldearen bidea etengo dutela aro bat amaituko da. Baina
lau bost urte abiatu zen Aroa, Txilmafiaren estandarekin, orain lau bost urte haratago, ikusten da estena bat askoz ere irikiagoa, osatuagoa, eta bestelako erritmoak ere dirala ja gure parte naturala, ez? Bueno, honen inguruan galdetzen didatenean beti gauza bera esaten dut, eta bada la Txilmafia kamino para que nosotros pudiéramos correr. Eta niretzat honek definitzen du nahiko segertatu den Txilmafiak egindakoa egin ostean. Lehen etzegoen hainbesteko estena edo gure musika estiloko ez ziren hainbeste talde, eta orain jendetza, artista ugari, talde ugari, ez dakit, uste sortu dela geroz, eta bueno, lehen hitz egin dugun sare hori uste espanditu egin dela, eta geroz eta indartsuagoa eta gogorragoa da. Estena aldatu dela guztiz. Ez bakarrik estena berria sortu delako, baizik eta estena zaharreko musikariek eta taldeek ere gauza berriak lantzen hasi direlako. Esan daiteke gaur egun amorrua eta amodioa birak ja amaitutzat ematen ari zarela, azken kontzertu batzuk geratzen dira urtea amaitzeko. Bai, bai. Eta ezagik gero etorriko den geldialdi bat, lozorro txiki bat, baino ja aipatu dizu ja goza berriak sortzen ari zaretela eta makinatzen, ez? Bai, bai, noski, osea, behar dugu ere bai denbora, egia esan izan da bastante loko gertatu dena. 80 kontzertu edo eman ditugu, eskaini ditugu azken bi urteetan, eta jode, horrek igual ere sortze prozesuan pues nahiko, bueno, sortze prozesua nahiko mugatzen du. Jode, azkenen bagaude asteburu guztietan elkarrekin kontzertuak ematen, pues gero astean zehar pues gure beste lagunekin egon nahi dugu. Eta egia da orain sortze prozesu berri batean gaudela, murgilduta, eta gogoekin hartu dugula, ze bueno, musika egiteko kriston gogoak genituen. Osea, que bai, orain geldialditxo bat eta hurrengo urtean pues nor daki. Nor daki, baina itxura denez beste diskotxo bat lantzen ari zarete eta zerbait lantzen, a ber ke pasa. Igotz, ba, gozatu dugu gaurko elkarrizketarekin, gozatzen ari gara zure musika bidearekin, diskoak, zuzenekoak, zai egon gara, urte bukaera honetara eta hurrengo urtean zer gertatzen den. Eta bitartean, ba, eskerrik asko, zurekin ekartzeagatik, plazera izan da, eskerrik asko. Eta benetan. Bidean topatzen gara. Ba, inoski baietz, gonbidatuta zaudete kontzerturen batera. Eskerrik asko. Pero soy lo más puro que has visto por aquí.